Bai, bueno, nik uste deno daudela oso guztu aurreko partiduekin, kopako kalerak eta gero, bueno, esan genuen berritze, lehen gortuen bezala ez, urrengo ligako partidun arpegin emanda partidun bat itia oso garrantzua izango zela, eta aurten hola izan du, eta gila esan, bueno, nik uste denok oso guztu bokatu genula. Bai, dudik gabe, jarraitu berdu, ez, inorrek ezin du aurreko Valentziko partiduekin, gehatu pentsatzen, nik uste denok aurra junbera da gaula, urrengo partida oso gorra izangoa, eta bueno, nahiz aurreko partida oso nahi izan da oso maitza honatea, nik uste ja, era batea beste aztutzen junber deula eta urrengo partida behira hasi. Bai, guztua, nik uste talde osoak oso partio nahi intzula, 80 minutu oso boro bilak eta bai nire partetik eta bai, hasieratik egon ez ginen jende guztian partidu, nik uste guri aportatu genula eta azkenean nik uste talde osoan partio oso boro bila izan zela. Bai, dudik gabe partidu oso gorra ez, Getafe oso momentu honian dago, uste azken hori partidu goira zeitula, oso momentu honen iztea, seguruna konfiantza asko ginengo jala eta aiba egiten gu klasifikazio oso ondo daudela, haiek oindik eta gu baino hobeto daude, hasi que esatizute oso partidu zaila izango dela eta inorrek ezin golarrela jauta jogatu.